oinarrizko espazio publikoa aktibatu, memoria historikoaren bitartez. 4 interbentzio egin dodaz espazio publikoan, naturaren oinarrizko 4 elementuetan oinarrituta dauelako. Lurra, airea, sua eta ura. Poetikaren bitartez 4 elementu horien kontrasteak erabiltzeko, memoriak holan jolasten daube bai, ezta? Bat hor dauz, gauzak edo horretzapenak hor dauz, eta batzutan goratzen dugu eta bestetan ez, eta material guztiek holan jolasten dugu. Artelan hau oroimenaren aterpea gaitzen da, lemoaztar bat arduratzen zen gerra garaian, hegazkinak noz etorten ziren abisua emoteko eta jentea errefugiotara joateko, ezta? Kasu honetan hori gogoratzeko, beren berbak idatzi dugu muralean, eta Picassoren Gernika irudiaren begia, bonbila moduko bat dago, argia emoten dauena, eta elementu horiekaz, tunelean aterpe moduko bat egin dugu hori gogoratzeko. Ahotsen bidea artelana dau, gerra zibil eta gerra ostea bizitako lemoaztarren esaldiak dagoz, beren esperientziak eta beren bizipenen esaldi batzuk dagoz azaltute, eta euria danean agertuten dira. Zergatik hau, memoria bezala hor dagoz, horitzapenak hor dagoz, eta batzutan gogora etorten dire, kasu honetan euria danean gogoratzearen simbolo bezala agertuten dira. Hau memoriaren parkea da, berba egiten dugunean, gure berbak airetik doaz, eta hemen jende alkartzeko eta berba egiteko leku bat dau. Belaunaldi ezberdinek hemen gertatutakoari buruz berba egiteko, eta gainera lekua lemoatxera dira zuzenduta dau, hori gogoratzeko. Bankoan atzean memoria berba dago idatzite, beroagaz desagertutan dana, baina hotz dauenean urdine ikusten da. Hau bizitzaren begiralekua, artelana da, eta altzifrea bizitzaren simboloa danez, altzifreak erabili dodaz, falta denei aitortza egiteko. 6 altzifre dauz, utxune bat dago erdian, 7. bat egon beharko zen horre utxunea dagoen lekuen, eta utxune hori horrek falta direnak gogoratzeko utxunea da, ezta? Gure bihotzean dekogun utxa eta falta direnen familiarren utxa bai, ezta?